ikasi du beraiekin gauza asko eta da jolasak eurekin txibleta belakoekin egotia oso ondo pasaurote. Bihotzeko lagunak dira eta ba gustatu zaita asko parte hartzea. Me bai ikasi du beraiek noiz da zen azerre eta pozik. Azkenien ba umiek hemen da zen umie tximeletan dela humoruko pertsona die eta alegin jubi gara ba eguneroko bizitza eurokin eramatia. Eskolako gauzak ez da zer eskontetan? Zer bez eskolan? Ondo, zerren jozu? Zer bez? Baina tximeletan egoten da nien, da tximeletan egera egona, segun ez magalekin eta ez dakik oso dago tximeleta dela, baina bera daude zietan. Trampakin jau sartzeko tximeleta gara. Jolasak dira ardien jolaza, bikote jolaza, masaje jolaza. Eta nire gustatzen zen beraiekin jolastea, pasajeak egitea. Eta txokoetan gauza asko egiten dugu. Batenpera egin, barrastu. Mimikara batzuetan, orkestara, masajeak itxera. Zein hizkuntza pixka beraiek ikasi dugu. Ikasi dutena eurekin da diese lagun modua, baina bihar da bezala laguntza gehiago. Eta pentseta jate hori egunerokoan inungo ez-errestrain barek hori lortzia, ba, anistasunari erantzuteko modu oso politxa dala, ez da? Txileta gelakoak gurekin egotea suposatzen dugu, eta suposatu dugu. Aberastasuna eta anistasuna. Aberastasuna ba, eurokin elkarrekin asko ikasi dugu, ikasten dugulako eta anistasuna ba, teoriatik praktikara ekarri dugulako. Bueno, urtea pasala konturatu naiz posible dela. Gauza asko egiten ditugula elkarrekin. Bereiek irribarrez ikusten ditugunean denok osten gara. Geure ikasleak geu baino erreztasun gehiago izan dute harremanak sendotzeko, naturaltasun gehiagoarekin jokatzen zutelako, eta, bueno, ba, orain beraien gabe oso zaila egiten zegu bizitza. Bide lagunak, divertigarriak, eta hortzen direnean beraien oso pose jartzen gare. Ba, nire ustez, tximele eta gela eskolan eukitzia da ba, benetan lujo bat, zatik uste dut dala ba, gizartian dagoen errealitate bat, askotan egondala alde batera, eta orduan gure eskolan eukitxiak, eraiten duzku edo, azkenian gurekin batera daz, eta ikusten dugu bai, bai guretzako, helduontzako eta bat ez behumientzako, osea, dala ba, errealitate hori ezagutzeko eta bizitzeko aukera bat. Gure umientzako onuragarri izen da. Nik uste dut beste umientzako baita. Ikusten duzuenez, nik ez dauket gizarte honetarako eskaintzeko ez erizain bat, ez mediku bat, ez arkitekta bat, ez ingeniera bat, baina bai dauket alaba eskaintzeko, baloretasunetan lana itzeko, eta elkartasunean, kreatibitatean, segurtasunean, anistasunean, maitasunetan, eta hori dana, azken finean da, denok bilatzen ari dugun gizarte honetan, ez? Eta, bueno, ba, nire alaba prest dago hortarako, nire bai. Nire esperientzia personala da, nire tiak garun paralizia dauka, eta bizitza guztia beraken bizi izan naiz. Eta gogoratzen naiz, ba, txikixan etzenean eta hola, beraken kaletik nindu janean, ba, ume askok biratzen da bela, en plan, ba, pertsona oso arraro bat izango azan bezala, ez? Orduan, nik gustot oso aberasgarria izateaz aparte oso importantea dela laguntzeko integrazioan eta eurak gure bizitzan parte izateko. Sensibilitate hori hartzen dugu, ez? Ba, tximeleta gelakoek hau inberde baita, eta nola ingo be, ez? Eta orduan, ba, bueno, pixka gazte gala, ba, bueltak ematen, ba, eta azalpenak ematen, ba, nola tximeleta gelakoek parte hartuko ben, ba, ekintza horretan. Gure semeara bari transmititu gure utzuen baloriak, ba, Euskara Eskola Publikoko baloria dira, ez? Eta balore horten artean badau inklusibitatea, ez? Gizarte edo eskola inklusibo hori oso utopikoa pentsatu izan jat, oso
lortzeko edo zaila, baina tximeleta gelan ikusi dut, ba, bide hori posible dela, ez? Tximeleta gelak hori lortu da. Azkenean bai, euradoki ezke gurea egoteko gurekin. Ez egoteko klase bat eura bakarri. Para nosotras es súper importante, por ejemplo, que la Herri Eskola esté implicada en un proyecto así, porque significa mucho, tanto para la sociedad como para nuestros hijos, todo lo que conlleva, ¿no? El que todos seamos iguales, las enseñanzas que son mutuas, tanto de los niños de Tximeleta Gela como de los nuestros hacia ellos. Tximeleta Gela izen da hobien haumiendako, o sea, pasada bat. Eta gainera gure umiak ezagutu dute beste errealitate bat. Faten badie beste toki batera, ba haiek egongo dian gure umiak hemen eta ez dute ikusiko haien bizimodua, oztopoa daukie, haientzako oso lagungarria da. Ze haiek ikusten dute, jo, ni zeo zertan lagundu diezaioke. A mi que me ha aportado el hecho de que hayan venido niños con diversidad funcional. A mi me aporta, sobre todo, tranquilidad. Mucha más seguridad en el centro. ¿Por qué? Porque entiendo que una escuela preparada para atender a tan diversos niños está preparada precisamente en un currículum mucho más amplio. Ba, jende batzuk eure ikusten dutenien, pentsatzen da biela gure desberdinak eta ezti hurbiltzen eurei. Eta guk ikasi dugu badiela gure berdinak eta ba, eurekin egoten eta.